gauza gehiago izateagatik eta gure galdera guztiei erantzuteagatik. Zuei, mila esker. Eta solaskideok, Asier Eider, ez dakite, lerroburuak nahi ditut, zerk eman dizue atentzioa, bai Nago Albaren eta bai Handeka Larrearen elkarrizketetatik. Zer azpimarratuko zenukete. Eider. Oso ondo, ze azkar aldatzen diran kontuak nik biak nahiko errealista ikustitut, bai Handeka eta bai Nagoa, eta diskursoan ere antzematen da, ez da, nik, ez nuen inoiz sinistu sorpasoa, baina, ibili ginean 2016an hilabeteak horrekin bueltaka, eta diskursoan hor aldatu da, zerrain azpimarratzen dute, eta beharrezkoa da, Podemos indartzu bat, eragina izateko, bai, beraz asumitzen da, nolabait, bai, soeko gobernu bat indartzeko, nahi badugu aurrerakoiagoa izateko, baina posizioak nola aldatu diren, nik esango nuke denbora gutxian. Niri atentzioa gauza berak eman du. Azken batetan Podemos jaio zen iuk zeukan sabai hori hausteko, eta bukatu du iu izaten. Diskursoa da iuk zeukara. Iu importante bat behartzen, garrantzitsu bat bototan, hau da, diputatutan hain zuzen ere, Alderdi Sozialista ezkerrera ekartzeko, ezta? Nago Albak etengabe esatezun, arrastratu nora, ezkerrera edo arlo sozialera, ezta? Alderdi Sozialista, beraz, azkenean ikusten dugu sorpasorik ez dela egon, eta bukatuko dutela, eta seguruenik maitzek ere hori esango digute, akaso, hangitak atera zituen emaitza onenen pare edo zeo obexeagoak, gitaren memoria zenez, 21, 22, 23 izan zian. Baina, ez dirudi, 40 gora arituko diranik, eta kontutan hartzen baldin badugu, diputatu dietatik asko eta asko ez direla Podemosekoak, hain zuzen ere, hau da, komunenak izango dira, edo Adelante Andaluziarenak izan daitezke akaso, ez dakitazkenean ze formulara bilduko dutenan, edo Mareenak izango dira, hau da, ez dira, strictus sensus Podemos. Azkenean Podemosen diputatuak seguruenik egongo dira hangitak bere garaian ateratzen zituenaren buelta. Eguzki. Neri deigarria egiten zait, batez ere EAeko Podemosen kasuan zer nolako indarra egiten duten barne batasuna eta barne kohesioa mantendu alizateko. Lander Martinezek bere hautagaitza proposatu zuelarik, saiatu zen azken finean oposizioko sektoreak, sensibilidadeak bere zerrendan barne biltzen, ebitatzeko preseski kanpo oposizio senduegia eta importantegia eduki alizatea. Eta hor, aipatu duzu, lehen hauteskunde general hauen zerrendak osatzerako orduan, ikusi da nola Iglesiasek berak Madriletik barruti bakarra martxan jarriz eta zerrenda bateratu horiek aurkeztuz, azken finean nola bere kandidatuak inposatu egin dituen, ez? Arkatu eta Larreak eta Albak esan dute, etzaiela bat ere gustatu eta hori aldatu nahi dutela. Hori da, orduan, etzaile gustatu printzipio hori, etzaile gustatu Iglesiasek eta bere inguruan dauzkan sektoreak nola jardun egin duten, baina azken finean onartu egin dute, kokildu egin dira, eta preseski nahi dutelako ebitatu, besteak beste Nafarroan gertatu diren zatiketak, edota Galizian, edota beste toki batzuetan, Euskal Autonomia Erkidegoan gertatu egitezen, iraganean jada gertatu izan direlako, eta hori da azken finean gaur egun, Podemosek daukan preokupazio nagusietariko bat, EAen bereziki. Dena den, asunto honetan, atentzioa ditzen didana da, Elkarrekin Podemosek izan zituen emaitzak 2016an sekulakoak izan ziren. 6 diputatu izan ziren, 6 diputatu izan ziren EAen, gehi beste 2 Nafarroan, 8 guztira, 23-tik, emaitza oso nahi izan zen, baina, klaro, kontua da, beraie bazekatela indar nahikoa, sortzeko komunen antzeko zeozer, edo Mareen antzeko zeozer, zerratik ez zuten sortu. Ez dakit, hipotesi desberdinak egon daitezke mai gainean, baina bat zein da, orduko Podemos, eta oraingo Podemos, kudeatzen duen sektorea, jarrita zegoen Madrilengatik, hau da, Errejonek, garai batetan, hemen ere askotan Errejon eta Iglesiasen arteko ikamika honetan, Errejonek dauka prentsa oso ona, baina Errejon izan da oso leninista alderdia kudeatzen, bere kargu egon danean. Eta goratuko dugu nola dituzion Roberto Uriarteri, prentsa horreko bat eman martzuenean, eta guzti hori. Eta orduan, klaro, ja, hasieratik aldaketa hori bortizki bultzatzen danean Madriletik, Elkarrekin Podemos ez berretu, Podemos aldugu hemen jaiotzen da autonomia gutxirekin. Eta ordutik aurrera naiz eta sekulako emaitzak atera, ez dira izan gai, eta igual ez dute inoiz izan, Handekak horrela esan dugu, ez dute inoiz izan mai gainean, atentzioa deitzen du, nazionalitate bakarrak. Ez duena izan mai gainean, bere
alderdi propioa sortzea Podemosen baitan. Ezta? Inkluso, Valentzian, behar esan du bezalaxe, egin dute. Eta beste dinamika batzu dira ere, Balear uartetakoak. Bakarra da. Hasiera batean, Pablo Iglesias eta Errejonen arteko batuketa argia zen estrategikoki ere, nahiz eta bakoitzak bere sensibilitateak eduki zagertatzen da, momentu batetik gora zatiketak eta diferentziak areagotzen hasten dira, rivalidade bat sortu egiten da bien artean, eta hor, Nahual modu nahiko argian, Errejonen aldekoa izan zen, Biztalegren izan zen kongresuan bere aldeko posizionamentu hartu egin zuen, ez? Orduan, argi dagona da, esan duzu bezala, deigarria da, konparatzen badugu batez ere Katalunian eta Galizian gertatu denarekin, nola hemen identitate fuertea izan arren ez duen Podemosek konfluentzia propio bat sortu egin. Horrek ez du kentzen etorkizunean agian horrelako gauza bat gertatu daitekenik, batez ere barne fragmentazioa oso importantea bada. Ikusiko da adibidez, Nafarroa bezalako lurralde batean ze gertatu daiteken etorkizunari begira. Zeren ikusten da azken finean, konfluentzia edota zonalde periferiko hietan gertatzen den tensioaren jatorri nagusietariko bat da, zentro-periferia dinamika hori eta da elementuetariko bat, ez da bakarra, ez? Horrela saldu nahi izan dutela adibidez Nafarroan, baina nik uste beste arazo potologoak da dela hori, errazagoa dela hori izatea, tentzioa hori dela, beste gauza batzuk nazten dian. Balaude hainbat faktore, daude korronte ezberdinak, paulistak, rejonistak eta antikapitalistak, hori da beste klabeetariko bat, gatazka interpertsonalak ere bere biziko importantzia daukate, ez? Baina uste dut zentro-periferia logika horrek, tentsio horrek badaukala bere importantzia eta ezin dela ukatu ere. Egin dezagun aurrera, begiratu diezaiogun gaurkotasunari, Osakidetzako lan eskaintza publikoan ustez egondako iruzur hori zehaztu du fiskaltzak filtratu egin den txosten batean. Txosten horretan esaten omen da, hainbat azterketa filtratu egin zirela, jakinekoak zirela azterketa horien edukiak hori filtratu ostean, Euskal Herria Bilduk, baita Elkarrekin Podemosek ere Jon Darpón osasun sailburuaren dimisioa eskatu dute, Partidu Popularrak zeharkabada ere hori iradoki du, ELA eta Komisiones Obrera sindikatuek ere eskatu dute, eta Jaurlaritzatik diote ez daukala zentzurik Darponen dimisio horrek ikerketarekin kolaboratzen ari delako erabat. Entzun dezagun batzuek eta besteek esan dutena. Praktika ustelak ordaindu egiten direla, eta kasu honetan horren arduradun nagusia osasun sailburua da, Darpón jauna da. Zeren zain dago lehendakariak Darpón kargusteko, zaborra alfombraren azpian gordetzen jarraituko nahi ote du? Estamos hablando ya de responsabilidades penales. Darponek dimisioa egitea, ez luke zentzurik izango besteak beste, orain arte fiskaltzarekin elkarlanerako prestutasun eta jarrera aldekoa erakutsi duelako. Nola ikusten duzue afera honen guztiaren komunikazio estrategia edo kudeaketa? Uste dut fiskalaren txostena nahiko esplizitoa eta argia dela, ez? Gogoratu behar da, 19 espezialitate inpugnatuak izan zirela, sindikatuak hori bultzatu egin zuten, horietarik 11etan konsideratzen da susmoak daudela filtrazioak egon direla, eta bereziki 3 hor egiaztatutzat konsideratzen du fiskalak filtrazioiek egon direla azterketaren edukiari eta modalitateari dagokionez, ez? Orduan, ikusi beharko da, orain zer nolako ibilbide juridikoa daukan horrek, zeren badago alde batetik prozedura administratiboa, beste batetik prozedura penala, eta hirugarrena da zer nolako ondorio politikoak eduki ditzazken. Eta hor ikusi da oposizioko alderdiek eta sindikatu nagusiek, azken finean Darponen burua eskatzen dutela, konsideratzen baitute, Osakidetzaren arduradun politiko nagusia bera dela, ez? Deigarria da, 3 zerbitzu buru inputatu bezala konsideratzeaz aparte, konsideratzen dela giza rekursoen zuzendaria eta zuzendari ordeak ere beraien ardura edukiko luketela alor horretan, eta horrek eramaten ditu oposizioko alderdiak eta sindikatuak esatera, azken finean Osakidetzaren arduradun politiko-administratibo eta politikoak beraien ardurak hartu beharko lituzketela eremu horretan. Deigarria da ere, ikustean nola lab bezalako sindikatu batek zuhurtzia eskatu duen, eta nahiago duen itxarotea azken finean prozedura hori bururaino joan dadin,
edozein erabaki eta posizionamentu argi hartu aurretik. Nik uste, arriskua edo hemen ez dakit azkenean zenbateraino argituko da, nik beti dudak sortzen zaizkidalako, eta Alderdi Popularrak hasiera batean bai ikerketa batzorde bat ere ez duen nahi, orain duda gehiago aurkeztu ditu, bai batetik esan du, txosten hau batera ondoren nik uste dut baita ere, peperentzako errazagoa izango dela ikerketa batzorde bat beste hauteskunde kanpainan, biratara funtzionatu dezakelako, baina netzako, ardura handiena edo sortzen didana, eta da, nolabait, auzitan jarri alditugula, edo gutxienez, lan eskaintza publikoak orokorrean, naiz eta orain ari garan, bai, oposizio konkretu batetaz, bai, nola frogatzen da, bai, gainontzekoak ez daudela ikututa edo nola geratzen duzu iruzurraren susmo hori, ez? Eta, zuzenan kaltetutako jendea saratego, nik uste, printzipio batean, inongo administrazio edo instituzio edo gobernuk ez lukelako nahi, ez da, mantxao edo zabaltzea. Baina nik uste dut, honetan, beste kontu batzutan bezala gu ere, ez garela oasi batean bizi, ez? Eta normalan ez gaudela ohituta nolabait erantzukizun politiko goren horienetara iristen, eta normalean, taponatzen dugu beste kargu askozaz teknikoekin edo. Orduan ez dakit, zer gertatukoan, edo labek esaten duen moduan, zer espero da noraino iristea, ikusi ditugu hilabetetan zehar, ez da, uste dut Elkarrekin Podemosekoak izan zirela notario baten aurrean asmatu zituztenak. Eta barrez, orain fiskaltzaren txostena da, orduan ez dakiz zer gehiago, beharko litzateken, nolabait pixka bat erantzukizun tekniko edo administratiboetatik politiko nagusi horretara pasatzeko. Asier. Baina nire hoiz iruditzen zait, ez da ez gehala, oasi bat, eta batutan ahaztu egiten dagula. Eta hau adibide bat da. Ez geha oasi bat Estatu Espainiarrean eta gure portaera oso Estatu Espainiarraren mailakoa da. Zegia da beste Europako herrialde batzuetan, batez ere mendebaldekoetan, ohikoena izango litzateke horrelako kasu baten aurrean dimisio orkestea. Eta honekin ere ez nago esaten ari nik garbi daukanik dimisio orkestu behar duen edo ez, Ze ikusi behar da benetan gero, batzutan ze implikazio dauzkan oraindik ez dakigu, ze investigazioa jarraitu behar du aurrera, eta bere prozesu judiziala jarraitu behar du. Baina egia da, beste kultura politiko batzuetan, horrelako gauzatxo bat ateratzen denean, dimititu egiten du kargu politikoa duenak, lasara eta etxera doala. Eta gurean, hau ez da gertatzen. Hain zuzen, Estatu Espainiar osoan bezalaxe, igual. Gaur jakin dugu ere, orain bi urte, Sara Majarenaz etako presoaren alaba eraso zuen gizona aske utzi duela epaileak. Hain zuzen ere, neskato horren aita da. Dioenez epaileak denbora gehiegi pasadu behin-behineko espetxean, eta espetxealdi hori soilik salbuespenezko kasuentzako da. Hori dela eta epaiketa egin artean libre geratuko da gizon hau. Noski, fiskaltzak eta baita Majarenazen abokatuak ere eskatuko dute berriz ere espetxean sardadin. Gogoratu behar dugu gizon honek alabatxoa labankatu egin zuela, pentsatu egin zuen bera hil egin zuela, eta komisarian entregatu zuen bere burua, zorionez baina bizirik zegoen. Entzun ditzagun Majarenasek kasunen arira egindako adierazpen batzuk. Oso dei violentoa izan zen, ez nuen uste, nire alaba akatzen saiatzen ari zenik, baina bai antzeman nuen zerbait violentoa gertatzen ari zen. Komisaldegira sartu baino lehen, nire aitari deitu zion, sanez hor daukazue zuen oparia, zuen biloba hilda dago. Epaileak onartzen du gainera gizon hau arriskutsua izan daitekela Majarenasentzat eta bere alabarentzat, eta zaintza jarri diete, ez dakit nola da posible hau gertatzea erabaki hauek ematea. Niri ez nau harritu larritasunik kendu gabe, ze epaileak justifikatzen du, esanez, horrelako gartzelaratzea irmo bat izan arte, dala salbuespeneko egoera batean izan behar duna. Nik uste hau bai dala salbuespeneko egoera bat. Era berean aitortzen du larritasun bat, arrisku bat badagoela, eta orduan neurri batzuk ipintzen ditu, ez da? Orduan, ez dakit da kontradizio moduko bat dago, epaiak berak ematen duen justifikazio honetan. Eta orain, Sara Majarenasen kasuan gaude, baina beste emakumezko
askoren kasuan bezala gainera, biktima dana, are eta gehiago biktimizatzen dute, ez da, azkenan kontrol telematikoa jarriko zaielako eurei, bai, gero esaten da, noski euren segurtasuna bermatu alizateko, baina momentu hori informatzen joan beharko dute non dauden. Beraz, hori da, niretzako, onartezina izan beharko lukeena, kasu honetan eta horrelako kasuetan. Hau da, zeinek dauka arazoa, zein da erantzulea, baina era berean, Sara eta bere alabak egon behar dute orain, bere bizitza guztia kondizionatua. Orduan, hain argudio ezberdinak ikusten dira, ez da justifikatzeko noiz dan salbuespeneko egoera bat, adibidez ikusi dugu, eta, naiz sartuko Kataluniako prozesarekin, hauek bai egon behar dute gartzelan badazpada ere, La Manadako aldiz ez daukate sartu beharrik, orduan, beraz ez, irizpideak hain dira ezberdinak, gero, normaltatea edo baita ere hartu beharko dutela, guk behintzat zenbaitetan kritikatzea edo hitz egitea justiziaren objetibotasun esaz edo inpartzialitate esaz. Kasu hau bereziki garrabea izan zen, gogoratu behar da 2017an, Majarenasen bikotekidea zenak, garai hartan Majarenas bera kartzelan zegoen, bere kondenaren 3 laurdenak beteak zituen, eta bere alabak momentu horretan 2 urte zeuzkan, eta 3 urte arte posibilitate dauka bere amarekin presondegian egoteko, ez? Eta permiso batean, bere aitarekin zegoen bitartean, labankadaz eraili egin zuen, ustez berak gainera hil egin zuela bere alaba zana, ez? Eta dana. Deigarria da ikusita gertakizunaren grabetasuna zer nolako izan den, eta ikusirik gero salbatzea lortu egin zutelarik, eta Majarenasek ez zuen hasiera batean egunero berekin egoteko posibilitaterik, ondoren eskaerak egin zituen eta ospitalera berekin joateko posibilitate eduki zuen, eta gero 3 urte eduki zituelarik, nola ezin zuen kartzelan jarraitu neska horrek, mobilizazioak, protestak egon ziren, eta horri esker lortu zen etxe tutelatu batean egotea Madrilen, eta gutxienez ama eta alaba elkarrekin egoteko posibilitateak eduki zezaten, ondoren ama askatu arte eta bizi albezain normala eduki arte, ez? Epe hain labur batean, eta aipatu dituzu, beste kasu esanguratsu batzuk badira, bai alor politikoan eta bai alor kriminalean ere, oso deigarria da ikustea azken finean rolako gizon bat hain azkar atera izana, eta batez ere epaileak erabili duen argudioa esanez instrukzioak gehiegi luzatzen ari zela, eta horren ondorioz aske geratzen zela, naiz eta neurri kautelarrak hartuak izan diren. Alegia ez dauka Euskal Autonomia Erkidegora hurbiltzeko eta etortzeko posibilitaterik, ezin da bere emazte ohiaren eta alabaren gandik hurbildu, pulsera telematikoa ere badauka, egunero Guardia Zibilaren gana joan beharko du, eta astean behin fitxatu beharko du eta sinatu beharko du epailearen aurrean, baina deigarria da batez ere bortizkeri matxista kasuak direlarik, La Manadaren kasua aipatu egin duzu, nola epaileak oso benevolenteak diren, eta nola azken finean errestasun handiagoarekin askatasun kondizionala utzi egiten duten, edo askatasun preventiboa, batez ere konparatzen badugu kasu politikoekin, non azken finean, eta Kataluniako kasua oso esanguratsua da, non ez dagon odol krimenik. Eta zentzu horretan oso deigarria da, eta txokantia ere bai maila handi batean. Asier, zerbait gaineratu nahi duzu? Agian, ni zetatuko nintzateke zain beste kasu zehatzean, baizik eta presio preventiboan. A ber, 2 urte eman ditu, batutan iruditzen zait, guztien atzetik sortzen den diskursoa da superpunitiboa. Eta arriskutsua iruditzen zait. Oraindik ere, badago justizian 2 urtetara iristen direnean, badago joera bat kalera ateratzea, eta salbuespeneko kasutan 4 urtera arte eraman dezakete. Claro, hitz egiten nahi gehan beste horiek, badakigu desoreka handia dela justizian, leku guztietan, justizia ez da berdina guztiontzat, garbi dago. Politikarien kasuan, Kataluniako kasuan ez da iritxoen dikan 2 urtetara, ikusiko dugu iristen baldin badira 2 urtetara gertatuko da. Atxasukoak ere etzean iritsi 2 urtetara, kasuntan 2 urtetara iritsi da. Arazoan non dago nire ikuspegitik, ez da inbeste presio preventibo hori luzatzean, baizik eta nola da posible 2 urtetan hau ez ebatzi izana. Nola da posible ez eukitzea, seguruenik beharko luken bezalaxe, aitortu egin zuen kondena bat. Eta orduan kondenaren gainean preso gongo litzateke. Baina, karo, ez dago kondenarik. Eta hori da kontua justizian, badirudi kasu batzuk oso azkar doaz interesa daukanean justiziak, eta beste batzuk ez daukanean interesa, ez digo azaina azkar. Eta seguruenik ez daude presio politikoak azkartzeko prozesuri, eta hau
dagoeneko epaitua beharko luke, eta pertsona bere kondena betetzen aritu beharko litzateke. Gero badago fenomeno oso deigarria, eta da gaur egun euskal presoetatik 106 ez daukate odol krimenik. Eta hala eta guztiz ere, kartzela preventiboaren printzipioa aplikatzen zaie eta kartzelan jarraitu egiten dute, nahiz eta ez duten inungo erelketarik egin. Beraz, hor ikusten da, sistema judizialak daukan jarduteko modua ere oso variablea dela, modulatu egiteko joera daukatela, eta batez ere gai politikoak daudelarik muinean eta gaiaren zentroan, askoz ere gogortasun handiagoarekin jarduten dutela. Hori ez dago dudarik hortaz, baina kontua da, eta hau gehiago, eta bestea gehiago. Nire ikuspegitik arazoa dago prisio preventibo erabiltzen da moduan azteko estatu espainiarrean. Da, Europan gehien erabiltzen den herrialdetako bat. Ez da gehiena, ez dakit zehazki datuak zeinak. Frantzian oso antzekoa da. Bai, segurunik da kultura romanikoa segurunik. Baina gehienetako bada. Eta arazoa da, zuzenen hori, ez direla epaitzen, kasu asko, eta luzatu egiten direla epaiketak. Eta askotan, gertatu izan da euskal presoekin, askotan epaiketa atera, eta aurkitzen dira bete dituztela, kondena baina denbora gehiago. Eta hau ez da posible, eta horregatik nioen kasutik pixka bat alden duta, behatzen behar pixka distantziarekin kontua da, jakinik ez dagoela trataera berdina, eta horregatik diot, boteretsuek presionatzen dute, hau da, oligarkia ekonomikoak presionatzen du interesa daukanean, eta ikusten dugu gauzete gorenak zer egiten du 24 ordutan, epai bat aldatu egiten du bankuei men eginez, eta ikusten dugu nola politikariek ere presionatzen dituzten kasu politikoak jazartzeko, eta horrelako kasutan, genero violentziako kasutan, ez dago horrelako presiorik. Baina horrelako kasutan, eta beste zenbait kasutan ere bai. Eta kontua da, prisio preventiboa, nire ikuspegitik, ez dela abusatu behar prisio preventiboaz, eta hori lortzeko ere moduetako bat da, justizia izatea asko ez dira azkarragoa. Eta azkarragoa izatea, adibidez, genero violentzia kasutan, batez ere, jakin badakigu, kasu askotan, kanpo gelditzen baldin bada akusatua, eta kasu honetan badiru gainez aitortu duelako berak krimen hori egin duela, berriro ere errepikatu dezakela krimena. Hori da, justiziaren funtzionamenduak daukan arazo potolo bat estatu espainiarrean. Haizue, minututxo batzuk baino ez ezkigu geratzen bukatzeko, eta apirilaren 28ko Espainiako gorteetarako hauteskunde hori biztadizo bat eman nahiko nioke, baina Euskal Herriko ikuspuntutik izan ere, badakizue hortxe pendiente zegoen Pedro Sánchezekin, 33 eskumenekin osatutako eguteki bat urtebetean betetzeko, inbertsioak ere baditugu, Euskadirako 269 milioi euro, Nafarroarako berriz 8 milioi euro. Josu Erkoreka Jaurlaritzaren bozeramaileak adierazi du egutegi horretako lehen 7 eskumenak beteko direla, baietz emango duela denbora eskualdatu daitezen apirilaren 28ko itzordu hori baino lehen, baina tira, Sánchezen legegintzaldiaren bukaerak eragingo dugu. Bai, ikusi besterik ez dago, Aitor Estebanek egin dituen adierazpenak, irratekoak ez dakit gaurkoak edo atzekoak diran, aste bukaerako elkarrizketa irakurtzea, ez da? Oso, urduri edo arduratua ikusi da, eta normala iruditzen zait gainera, ez da? Azkenean, izango dugu A edo B gobernua. Eta batekin ez dakigu gertatuko da, baina besteekin ez duzte horrelako egutegi, inbertzio edo transferentzia batzuk egongo direnek. Eta nik uste urduritasun hau ja, nabaria dela zentzurretan, nik horrela ulertzen dut, EAJak hartu duen posizioa, bai aurrekontuak babesterakoan, eta baita ere besteei, herri eta, nola baita egin dielako ez babestagatik. Ez nik uste oso, nire uste da, kontziente dirala, bai, zer gertatu aldan, eta ez nahi zai bakarrikan hirukote horretaz hitz egiten ari, baizik eta Ciudadanos zertaz, eta kontzertaz, eta egon aldan iraulketa osoaz, eta beraz, nik uste guk ere, besteak bezala zentzurretan asko dugula jokua, bai. Iduritzen zaiz, bereiztu behar direla inbertsioak eta beste aldetik kompetentzien transferentziak. Zeren, Rajoirekin lortu zituzten inbertsioa handiak, eta gogoratu behar da, Sánchezen aurrekontu proiektuan aurre ikusten zela EAek jasoko zuen inbertsioa 7 jetxi egingo zela, ez? Beste kontu bada eskumenekin zer gertatuko den. Hor badirudi Eusko Jaurlaritzak jaso duela informazioa
7 eskumenen inguruan, lehenik 2 eskumenen inguruan jaso zuen, berrikitan jaso du gainontzeko 5 inguruko informazioa, eta hor helburua izango litzateke, eta badirudi batet esfortzuak egiten ari dela, hauteskundeak gertatu baino lehenago 7 konpetentzia horiek transferituak izan daitezen. Argi da ona da gero gobernua funtzioan sartuko delarik, askoz ere zailagoa izango zaiola horrelako erabaki esanguratsuak hartzea, baina gutxienez hauteskundeak gertatu baino lehenago 7 lehendabiziko transferentzia horiek gauzatuko balira, gauza baikorra izango litzatekeela. Eta hauteskundeak eta gero zer, Asier? Batek daki, hain zuzen ere horren beldur da Eusko Alderdi Jeltzalea, eta logikoa nire ikuspegitik ondo jolastu du bere karta, ze defendatu ditu aurrekontu hauek, suposatzen aurrekontu oso sozialak zirela, eta hori bere aldera biliko du kanpainan, noski, esango du Euskal Herriko ahotsa izango gara Espainiako Kongresuan, eta gu gainera, babestu ditu aurrekontu horiek, beste batzuk babestu ez dituztenak. Orduan, inteligenteari ditu zait, ze hauteskunde nostean gertatuko dana, ez dago jakiterik. Beti hauteskundeak aurreratzen direnean, inkestek askotan utz egiten dute. Oso maiz. Eta ez bakarrik Estatu Espainiarrean, baizik eta leku guztietan. Gainez, hauteskunde hauek oso bereziak dira. Ze hauteskunde kanpaina izango da Aste Santuan. Aste Santuan eta Pazkoko astean. Hau da, hori aurre ikustea ez dago jakiterik. Eta gero, beti dagoen galdera da, ikustea benetan zenbateraino jendea gerturatuko da mozkatzea, ze hori izango da klabea. Askotan guk aurre esateak egiten ditugunean, klabea dan datua, eta ezin deguna kontrolatu da partaidetza. Partaidetza jakinda gauza asko esan daitezke. Baina benetan oso hauteskunde bitxiak izango dira, hain zuzen ere horrexegatik, Aste Santua eta Pazkoko astean izango direla. Eta pare bat minutu, baino ez ezkigunez geratzen, Ciudadanosek egindako azken mugimenduari buruz galdetu nahi dizu, eta izan ere ja, hasi dira alderdiak zehazten, badakigu beti hauteskundeen aurretik ez dutela inoiz esaten adostasunak bilatuko dituztenik, ala ez, baina jadanik esan du ez duela ez Sánchezekin, ez PSOE-rekin gobernatuko, hortaz, zentroko esparru guzti hori utzi dio jadanik sozialistei, ez dakite oso jokabide argia izan ote den? Bueno, nik hasiera pentsatzen nuen hankan tiro bat bota zuela, bai, Riberak edo erabakiak, baina ez dakit, nik uste baita ere, lidergo postua hartu nahi duela hiruk horretan, eta ulertzen dut hortik joango dara jokaldia, dena den orain hori adostea esatea Ciudadanosek, nire ustez ez du inolaz ere bermatzen edo ez dugu erakusten, ez dela posible PSOE Ciudadanos eta beste bateren arteko gobernua izatea. Ciudadanosek ez dauka hitzik iraganean erakutsi du kapaza dela alderdi sozialistarekin paktatzeko, baita ere alderdi popularrarekin, hor badirudi Andaluzian lortu duten akordio hori berretsi nahiko luketela estatu mailan numeroak ematen badute, beti ere Ciudadanos eskubiko lehen alderdia baldin bada eta Rivera izango bada presidente. Kaltetura Ciudadanos da, hauteskunde hauengatik. Batez ere, zeuzkan espektatibak ikusita. Leharrotuta dago eskuineko alderdi bezala, eta orain, adierazpen hauek egintu egin zuzen ere, ze badaki, hauek egitez baldin baditu, boto emale kopuru bat eskuinera joan dakiokela. Eta bozkatzen da normalean azken urteetan, sentimendu begira. Eta momentu enten Ciudadanosek ez du sentimentua pizten. Gaua, joan zaigu, sentimenduz beteta, Asier Blas, Saider Alkorta, eguzki urteaka mila esker zuen analiziengatik, zuen iritziengatik, eta etxeko ere eskerrik asko hortxe egoteagatik gau nahi garo dezazuela, eta datorren aste arte. Oraingoan erronka berri batekin nator. Euskal Herriko pentatoi txapelketa. Ondoz ondoko bi herrien arteko lehia.